pizkatxo bat, estea, konserbatzea pizka bat, memoria, historia, bakea eta giza eskubideen inguruan egon daitekeen materiala. Eta, horrekin batera, bakearen museoa da bakearen inguruko museo bakarra Euskadin eta Espainian. Eta gu, nahi duguna da, bizitariak pizka bat, 3 galderen inguruan hausnarketa bat egitea. Zer da bakea, zer gertatu zen bake ezaren momentu batean, Gernikan eta bereziki Gerra Zibil garaian, eta zer gertatzen den gaur egun munduan bakea eta giza eskubideekin. Eta horretarako, museoak zenbait ekintza antolatzen ditu, aldi baterako erakusketa bidaiariak, eta baditu zenbait lan arlo, dokumentazio zentroa, hezkuntza arloa,